gainera, berarentzako bakarrik nahi ninduen. Eta andregai jelozkor baten bitarteko guztiak erabiltzen zituen xede horri buruz. Hala, muturtu egiten zen baldinetan neurez lortu ezin nuen gauzaren bat, surtarako egurra bereziki, herriko beste norbait ezkatzen banion. Egurra, Daniel eskatu dioala jakindiat, esaten zidan etxe barriuraino sartuta begiak lurrera jarriz. Ba, nire egurra, ez du abaino kerragoa bukatzen zuen. Eta zapustuta, sorta bat zot zala ondoan utzi eta joan egiten zen. Denpora aurrera, gure adizkidantzari buruzko teoria baten premia sortu zitzaion. Eta nire harri durarako, biok auzo izatearen arrazoiak aurkitu zituen. Bere aldameneko etxe eura, aukeratzerakoan nike nuela Luis Delako baten kontzeluari jarraitu besterik egin, hori xezan zidan ala jakin izan nuela nik, bera zein gizon hona zen. Nok, nok esan da zimurtu nion kopeta. Berak, adibegiratu eta arrapostu egin zidan. Ea brometan alnen bilen, ea aztuta neukan, nire etxe hartan bizi izan dako abadeoia, Luis, bizarduna, bere nola ez lagun handia. Ederki ezagutzen duk nik ikak Hasi zen geroxiago irribarrez, pikaroarena egiten aritu izan banintz bezala. Bestela, zer dalata azalduko intzen hemendik. Pasadizo ark, zer pentsa eman zidan. Eta apurka, ulertuz joan intzen krisantosek errealitateari aurre egiteko zeukanera. Iru pausotan erabakitzen zela iruditu zitzaidan. Aurrena, gezur bat asmatzen zuela. Gero, gezurraiek sinistu eta egia bihurtzen zituela. Azkenez, egia haiei balio unibertsala ematen zidela. Nire tzatxuri, guztien tzatzuri.